aniketanetan daukagu olako korronte bat, nik imaginatu dut goruntz doala, bale? Orduan, hemen daukat espira borobil bat, zirkularra, eta hemen sortuko litzatekeen eremua litzateke sartzen dena. Ados? Hau da, hau baldin bada, litzateke horrela, bai? Eta puntu guztietan. Gogoratu, beti egiten dugun parekotasuna hori dela euria, orduan hemen indarlerroak indar handikoak dira, oso potentia da, euri kriston euri jasa, gero hemen ja pizkat gutxiago, gutxiago, euri normala, eta sirimiri, eta ezerrez, bai? Orduan, demagun daukagula hemen espira bat, eta logikoki badago fluxu magnetiko bat hemen espira honetan. Vale? Zeren araberakoa, pues, hemen dagoen eremu magnetikoaren arabera eta bere azaleraren arabera. Orduan, aurreko bistariketa batean ikusi genuen bezala, hau horrela perpendikularki, hau da, korrontearekiko paraleloki mugitzen baldin badegu, hemen fluxu magnetikoan ez dago inongo aldaketarik, beraz hemen ez da inongo korronterik induzituko. Berriz, espira hau hurbiltzen baldin badiogu ariari, gertatzen dena da bere fluxu magnetikoa handiagotzen ari dela. Eta gogoratu hemen fluxu magnetikoa beruntz egiten duela. Bai? Orduan, Lenzek esaten duenaren arabera, hemen induzituko den korronteak egiten dio kontra aldaketa horri. Beraz, hemen gerota gehiago sartzen ari zaio, orduan, honen erantzuna izango da ateratzea. Beraz, hemen korronte magnetikoa izango da erlojuaren orratzen kontra. Bai? Demagun orain, hemen daukagula eta urrutiratzen dela adi horretatik. Zer gertatuko da? Fluxua aldatzen ari da, beraz, korronte bat induzituko da, baina hemen gertatzen dena da, beruntz doan fluxu hori, eremu magnetiko hori galtzen ari dela. Eta orduan, Lenzek esaten duen bezala, espira honetan induzituko den korronte elektrikoak egingo dio kontra horri eta galtzen ari denez berak potentziatu nahi du. Orduan, egingo luke horrela, hau da, erlojuaren orratzen alde. Bale? Eta hau da, dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi, tarantzungo dizuet. Gero arte.